Lurra, planeta urdina, eguzki sistemako 5. planetarik handiena. 4.550 milioi urtekoa. Izugarrizko paisaiaz eta kontrastez beteriko planeta hau da momentuz unibertso osotik materialik bitxiena dituena. Bizidunak, bai animali eta bai landare. Eta noski izakiak. Hauek eta beste faktore batzuek osatzen dute gaur egun ezagutzen dugun biosfera, gure planeta. Biosfera 3 zatitan banatzen da: atmosfera, hidrosfera eta litosfera. Atmosferaren osagaia airea da. Airea hainbat gasen nahasketa homogenoa da. Osagai nagusiak nitrogena 78 eta oxigena 21 dira. Gainerakoak 1 argonoak, karbono dioxidoak, lurrunak, hidrogenoak eta beste gas batzuk osatzen dute. Atmosfera geruzetan banatuta azaltzen da, eta altitudearen arabera aldatzen dira horien ezaugarriak. Geruza hauek bereizten dira: troposfera, estratosfera, mesosfera, termosfera eta exosfera. Hidrosferako ekosistemak 2 zatitan banatzen dira: ur-gesakoak eta itsasokoak. Ur-gesakoak hauek dira: ibaiak, bertan 2 unitate ekologiko nagusi daude, ibilgunean sortzen direnak eta ibaiertzeko inguruan sortzen direnak, eta bertako algak eta ornogabeek bentosa osatzen dutenak dira. Aintzirak eta urmaelak, lurrez inguratuta dagoen ur eremu bat da. Zona ezeak, mare arteko zona edo mare artean itsasgoran lurperatuta geratzen den eta itsasbeheran airepean geratzen den eremua da. Zona lokaztiak eta zingirak, berritzen ez den sakonera gutxiko eremua da. Eta itsaseko sistemakoak berriz hauek dira. Itsasoak, mota askotako itsasoak daude, batzuetan laku handiei ere itsaso deitzen zaie. Ozeanoak, lurrean ura betetzen duen eremua da. Estuarioak, ibaien itsasoratzearen zatirik zabalena da. Deltak eta padurak, kostaldeko eremu gazi eta zingiratsuak dira. Gizartearen garapenak uraren kontsumoan ditzaren gero eta ur gehiago kutsatzea ekarri du, eta hau hainbat modutara kutsa daiteke. Alde batetik, nekazaritzan eta abeltzaintzan sortutakoa. Elikagaien eskaria geroz eta handiagoa denez, nekazari eta abeltzaintzek geroz eta gehiago produzitzen dute, eta ondorioz produktu kimiko gehiago erabili. Taldetik, hiriek sortutakoa. Populazioak geroz eta handiagoa denez, hondakin kopurua ere hala izaten da. Eta azkenik, industriek sortutakoa. Hainbat gai eta tresnen egungo eskaera handiagoa denez, industrietan lan gehiago egiten jarduten dute, eta honekin sortutako hondakinak itsasora isurtzen dira. Arazo hori aurre egiteko ur-araztegiak eraiki dira leku askotan. Erabilitako urak naturara itzultzerakoan ahalik eta egoera onenean egon daitezen. Araztegi hauek bi erabilera dute. Alde batetik, naturatik jasotako ura edangarri bihurtu eta kontsumo sareetarako bideratzeko egiten dena. Beste aldetik, etxeetan zein enpresetan erabilitako ura garbitu eta ura naturara ahalik eta egoera onenean itzultzeko egiten dena.